bai. Hori ba, eguneroko kontu ez da, baina tarteka olako zaizu, elistarra geha, kristaua geha, eta... Danen laguntza behar. Danen laguntza behar, ne? Momentu enten. Hori da. Sangoten ez ahetzan beti etxen. Gubaino gutxu jo gotzen. Agabunda andariega. Bueno, arratsaldeon. Ongi etorri, olatz eta ongi etorri danak. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bigarren eguna, ez da? Gogoz berriro ere entzutea. Igandean, entzungo dugun Itunberriko zatian, evangelioan, entzungo da hause, esango zaigu, gari alea lurrean erori, eta hiltzen ez bada, bakar gelditzen da, baino hiltzen bada, alea ugari ematen du. Bueno, ba hori, hitzaren entzule bezala, bildu gera. Eta, hasiera emateko, zeinen atzetik norden gure hartzaia, Jesus, hori abestuz hasiko gera. Zu zaitugu hartzaiona, dakigunak kantatu, eta nik letra aurrean dauget, eta berezat errexago da, ez da. Zu zaitugu hartzaiona, bizia eman diguna, zure hitzak bihotze. Hasi berri ereitea, maite dituzu guztia, deitzera zatoz zu jauna, batasunaren bidetik. Maitasunak deitzen gaitu, bata joan da maiguzu, betiko gaztetasuna, eman poza iragartzeko, Jainkoaren berri ona. Edoki espiritu honekin, hasiera ematen diogu. Bigarren eguneko, Don Felixek esan duen bezala, hitzaldi honi hasiera emango diogu. Gaurko gaia izango da Jesus otoitzelari eta maisu. Atzo ikusi genuen, Jesusek otoitz egiteko behar handia sentitzen zuela, eta horretarako isilaldiak eta bakardade-uneak bilatzen zituela. Jesusengandik hasita, kristau sinisten dunengan otoitzak garrantzi ikaragarria izan du. Hau mendeetan zehar nabarmen geratzen da. Kristauak otoitza euskarri sendoa izan du. Hainbeste santu eta kristauak otoitzean elikatu eta errotu dute beren fedea. Eta baita guk ere. Kristauak evangelioa entzungo dugu.
eta sakramentuetan parte hartu ere bai. Baina bizipen horiek ez baditugu barneratzen gu bakoitzaren barruan, itzaltzen joan ditezke. Eta udazkeneko haizeak orbela bezala barreiatu. Hor dago beti arriskua. Beraz, beti izan du garrantzia, gaur ez gutxiago. Izan ere, aurreko garaietan, gizartearen gehiengoa sinestuna zen, eta giroak lagundu ere egiten du. Gaurko giroak berriz ez digu laguntzen. Eta sinestun izaten jarraitu nahi badegu, euskarriak behar ditugu. Eta horietako bat otoitza da. Guk badakigu otoitza ez dela magia. Jauna gureganatzeko erabili dezagun barneratzen mistikoa. Soilik behintzat. Jainkoa ezin dugu manipulatu. Jesus dugu jaunaren ispilu. Jainkoa zer den eta zer nahi duen, Jesusengan errebelatzen zaigu. Tenploan irakasten ari zen batean galdetu zioten. Non da zure aita? Jesusek erantzun zien. Ez dakizue ezer, ez nitaz, ez nire aitaz. Ni ezagutuko baninduzue, nire aita ere ezagutuko zenukete. Jesus herri otoitzlari batean hezitua zen, baina bere herri Israelen espiritualtasunak ez zuen asebetetzen, zeharo behintzat. Bere aurreko profetek bezala, jainkoari zabaltzen zion bihotza, herriari eta berari. Une hartan jainkoikoak zer esan nahi zuen entzuteko. Eta horrela bere bataioan mintzo hau etorri zan zerutik. Zuzaitut nere semea, neure maitea, zeu zaitut atsegin. Lukas evangeliriak digu Jesus une horretan otoitzean zegoela. Eta bizipen ziragarri honek bultzatuta hasi zen, jainkoaren erregetza badatorrela hotz egiten. Ikusi dugu Jesus une oro eta egoera batez ere nagusietan, otoitzera jotzen zuela Jesusek. Bere bataioan otoitzean ikusi dugu. Jende talde handiak hurbiltzen zaizkiolarik, berari entzutera eta senda zitzan, Jesus toki bakartietara joan ohi zen otoitz egitera. 12 izendatu bezperan, Jesus mendira igo zen otoitz egitera. Mendira igo eta otoitzean ari zala, gertatu zitzaion antzaldaketa. Nekaldikoan Pedroren alde egin du otoitz. Jesusek bizitzatik eta biziarekin egiten du otoitz. Bere jarraitzaileek bazekiten sarritan joaten zala Jesus otoitz egitera. Baina noizbehinka ere urrundu gabe egiten zuen Jesusek otoitz, zutik zerura begira. Orduan, zer sentitzen zuten, zerk harritzen zituen, ze inpaktu sortzen zuen haiengan Jesus otoitzean ikusteak? Biblian esaten zaigu, Moises jaunarekin hitz egitetik itzultzen zenean, argi berezi bat zuela bere aurpegian. Jesuseri ere, antzeko zerbait gertatuko zitzaion.
Hau dela eta dio Lukasek. Behin batean, Jesus otoitzean ari zen toki batean. Amaitu zuenean, bere ikasleetako batek esan zion. Jauna, irakatz iezaiguzu otoitz egiten. Joanek bere ikasleei irakatz zien bezala. Eta galdera honekin, ez zuten esan nahi ez egitela otoitz egiten. Juduak ziren eta herri otoitzlaria zen. Baina zerbait berezia arkitzen zuten Jesusengan eta hori jakin nahi zuten. Jesusek esan zien, otoitz egitean ezazue, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Jesusek otoitz egin zuen eta otoitz egiten irakatzi digu. Gure aita eman digu. Bere jarraitzaileei egiaz eta barrutik egin behar dela otoitz digu. Ez ahoz bakarrik, esan eta esan, jainkoak gorreria balu bezala. Eta gure berri ez baleki bezala. Egiaz eta egitez. Ez hitzez bakarrik, jauna, jauna, esatea baliz bezala. Egiaz eta errukiz. Konfiantza xumez, apalki, ez inoiz arrosko, fariseuak bezala. Eskerrak zuri besteak bezalakoaz naizelako, lapur gaizkile eta adulterio egile. Astean 2 bider egiten dut barau, eta ondasun guztien 10 ordaintzen ditut. Horrelako jarrerak gure burua erridikuluan usten dute jaunaren aurrean. Zergalariarena izan behar du gure posturak. Ene jainkoa, errukitu zaitez bekatari honetaz. Dakigun eta esan dugun bezala, Jesusek ordu asko pasa zituen aita jainkoarekin otoitzean. Zenbat kontu, zenbat duda argi bideratu, zenbat keskaz barrua ustu, zenbat eskerron, zenbat kontsolamendu, intimitatean sufrituz eta gozatuz. Zer jakin dezakegu une harietaz? Gauza bat dago argi. Otoitza ez dela ni eta zure arteko intimitatean itxita geratzen den zerbait. Bizitzan loratzen den errealitate bat baizik. Jesusen otoitza ekintza bizigarrietan egiaztatzen da. Eta zorionekoa gu bere hitz hauek entzun ditzakegulako. Aurrerantzean ez dizuet morroi deituko. Morroiak ez baitu jakiten nagusiaren asmoen berri. Zuei adiskide deitzen dizuet. Neure aitak jakinarazitako guztia adierazi bai dizuet. Bere otoitzaren oihartzun batzuek ere iritsi zaizkigu. Bere posean, oihu egin zuenekoa. Goresten zaitut aita zerulurren jauna, gauza hauek jakintzu eta ikasiei eskutatu dizkiezulako eta jende xumeari agertu. Une hartan, Espiritu Santuaz pozez beterik esan zuen. Bai aita, goretziazu, horixe izan baituzu gogoko. Bere azken egunak gainera zetozkiolarik, beste kezken artean 2 aipatzen dira arreta berezia dutenak. Batasuna. Egizu guztiak bat izan daitezela,
aita, zu nirekin eta ni zurekin biok bat geran bezala. Hauek ere bat izan daitezela. Erregu hau bere izate guztitik zuzentzen dio aitari. Eta maitasuna, agindu berri bat ematen dizuet, elkar maita dezazuela, nik maitatu zaituztedan bezala, maitatu zuek ere elkar. Honetan ezagutuko dute guziek, zuek nire ikasle zeratela, elkar maite izatean. Bi zutabe hauek, batasuna eta maitasunak, sendo irauten badute gure artean, kristau elkartea ez da itzaliko. Baizik munduaren argi izatera iritsiko. Jesus hil, berpiztu eta zeruratua izan zenean, bere ikasle eta jarraitzaileek lehenengo egin zuten gauza, hau da, nekaldiaren trantzean danak barreiatu eta eskutatu ziren, baina gero berriro elkartu zirenean, izan zen Maria bere amaren inguruan bildu, mendekosteguna iritsi zenean, otoitzean, egoera berriari aurre egiteko. Eta espirituaren indarrez bete ziren, Jesusen testigantza mundu guzira zabaltzeko. Eta horrela egingo dute ondoren etorriko diren testiguek ere, eta lekuko bikainak ditugun Eleizaren historian. Eleizkideeri ekarpen miresgarriak opari dizkiguten hainbat gizon eta emakumeen zerrenda luzea dugu. Eta hainbat dira. Batzuek aipatzekotan, hor gure San Inazio, ze ekarpen baliotsua egin dion kristau espiritualitateari bere gogo jardunekin. Eta Francisco, Teresa, Xavier, Antonio, Lisieusko Teresa eta hainbat, ezagunenak aipatzeagatik. Eta beste hainbat ere gogoan ditugu, Berniniren aintzara heldu ez diren arren, guregandik hurbil ditugunak. Eta sinestun handitzat dauzkagunak. Guzti hauek beren ibilbidearen parte ez garrantzizkoa bakarrik, baizik ezinbestekoa dute otoitza. Eta bizipen honen maisu eta irakasle bihurtzera iritsi dira. Zer irakasten digute, zer esaten honetaz, lekuko hauek? Esaten digutena da beste gauzen artean, otoizlaria izatera iristeko prozesua eta denbora behar direla. Otoizlarien irakasle eta ama izendatu zuen Eleizak Abilako Teresa, atzora aipatu genuen. Berak zer dioen entzuteko ondora karriko dugu Teresa. Otoitzaren definizioa ematerakoan honela esango digu. Otoitza ez baita besterik nire iritziz, maite gaituela dakigunarekin bakarrean sarri egonez, adiskide harremanetan jardutea baino. Hemen ikusten dugu zein apala eta zein errespetuzko emakumea zen. Bere iritzia ematerakoan nire iritziz esaten du. Izan ere garaiei haiek zorrotzak ziren, emakumea teologi munduan sartzen bazen. Eta bestetik Teresak oso bihotz zabala zuen. Definizio honetan ematen zaigun klabe edo gakoa
azpimarratu beharko genuke. Hau da, maite gaituela dakigun arekin. Ba aldakigu hau, ziur asko badugu hemen gaudenok, honen bizipena, ezta? Ez buruz bakarrik, baita bizipenez eta sentipenez ere. Norbaite maite gaituela esaten badigu, hunkitu egiten gera. Eta pertsona horri estimua izango diogu. Baina pertsona zaurgarria geranez, maitasun hori bizitzak dituen gora beherekin eta arazoekin moteltzen edo itzaltzen joan liteke. Hemen Teresak jainkoa du bere gogoan, maite gaituen hori, Jesusengan haragitu den jainkoa. Eta jainkoak ez dugu bere aldetik inoiz kale egingo. Guri tarteka hori iruditu arren erre. Jainkoak ez, baina gu pertsona izanik, gure aldetik bizitzak ditun ilunpe eta burua usteak ere eragina dute. Eta izan liteke, gure barruko indar hori ahultzen joatea. Bizipenak ondo errotzea beharrezkoa da beraz. Zentzuduna izaki Teresak badaki egiazko maitasun eta adiskidetasunak iraupena izango badu baldintzak aurkitu behar dirala. Hori maitasun guztietan. Badaki, esan bezala, jaunaren maitasunak ez duela huts egingo. Gurea berriz akatzduna da, sentsuala, atseginzale. Esperientzia behar da. Latinezko kantu hark dioen bezala, gero euskarara itzulia. Gertatu zaionak daki, Jesus maitatzea zer den. Teresak honela jarraitzen du esaten, baikor beti. Baina haren adiskide izatean hainbeste doakizula eta zein maite zaituen ikusirik, honik eramaten duzu zugandik hain desberdina denarekin luzaro egotea. Akuilu, gozo eta leunarekin bultzatzen gaitu Teresak, otoitz esperientzian barna. Esan dezakegu, Santa Teresak ez zuela metodorik erabili, bere otoitzarekiko pedagogian. Badira, otoitz munduan erabili direnak, eta lagungarri izan direnak, eta litezkeenak ere. Baina Teresa etzen metodoetan kateaturik eroso sentitzen. Esparru zabalak eta malgoak behar zituen bere espirituak. Baita ere badaki, pertsona bakoitza mundua garela. Geure ñabardura, berezitasun eta gora beherekin. Teresak otoitzari buruz digun guztia bere esperientzian oinarrituta dago. Bere baitan bizi duen horretatik abiatzen da, ahalegin guziarekin gu animatzera eta konbentzitzera. Zein garrantzitsu eta erabakagarri den gu bakoitzarentzat otoitzaren onura eta ontasuna. Santa Teresa errealista da. Ez du iruzurrik egiten. Badaki, bizitzaren beste guneetan bezala, otoitzaren bidean ere sortzen direla itzalaldiak, nekeak, ilusio faltak, baina beti estimuluak eskaintzen dizkugu aurrera egiteko. Beste azalpen bat ere emango digu, esanez, otoitzaren errealitatean, beste errealitateetan gertatzen den bezala, mailak daudela. Ez da otoitzaren gorengo mailara iristen egun batetik bestera.
Gure lorpenak ez dira derrepentean eskuratzen ditugun trukoak. Gradualki, nola joaten geran bidean argitzeko, ura eta baratzaren elementuak erabiliko ditu hemen adibide bezala. Zeren badaki, jaunaren grazia lagun izan arren, gure parte hartzeak ere zer ikusi handia duela Otoitzaren landa honetan. Eta bere bizitza liburuan, 11. da 12. kapituluetan, honela esaten digu. Ikus dezagun orain nola urezta daitekeen ulertu ahal izateko zer egin behar dugun, eta zenbat kostatuko zaigun. Dio, nik uste dut 4 eratara ureztu daitezkeela. Adibide hauek agian ez dira guretzat oso ezagunak. Gu ohituta baigaude etxeko iturria ireki eta ura erosotasun osoz jasotzeko. Garai haietan ez zen horrela. Gaur baino erreztasun gutxiago zituzten. Baina pelikuletan ikusita edo ezagun egingo zaigu, Teresak azaltzen digun adimeno sistema hau. Esaten du, 1. Ura putzutik aterata gure lan handiz egiten dena. Hemen Teresak Otoitzean hasi berriak direnak ditu gogoan. Sarritan burua eta barruak barraiestaturik gabiltza. Ta sakabanatua biltzea, bizitza pixka bat ordenatzea, oso beharrezkotzat joko ditu Otoitz ikasbide honen lehen urratsetan. Eta bakardade tarteak ere lagungarri direla dio. Eta ezina, nekea, guztia bertan behera usteko trantzeak ere sortu egiten dira. Eta dudak, zeren ahalegin hauek eginda, putzua uri gabe balego, Teresa zuhurra da, eta arduratzu beti, eta aitortza hau egiten digu. Gure ahaleginak ez direla inoiz utzean geratuko. Eta horretaz, pertsona espiritualak ez duela zertaz atsekabeturik. Bera, jauna, gai baita batzuei ura emanda eta bestiei eman gabe landareak loratzeko. 2. maila edo urari buruz dio. Ur gurpil eta ubidez tornu batez aterata. Nik Teresa ari da. Atere izan dut batzuetan beste era hartara, aurrekoaz dio. Baina era honek lan gutxiago dauka eta ur gehiago ateratzen da. Bide honetan trebatzen joateko, jaunaregandik datorren laguntza nabarituko du. Aurretik isuritako malkoak, malkoen ura, Saminarengandik baziren ere, hemen jada posagatik datoz. Jaunaren hurbiltasuna nabaria izango du otoizlariak, eta bien artekoak diren interesei jauna izango da aurre hartzen diena. Baina zuhurtasunik ez da galdu behar inoiz. Ordu arteko egin diren ahaleginak galdu ote direnen burutapenak sortu bailitezke hemen ere. Jaunak egoera honetaraino iristeko mesedea egin digun arren, badira honetaraino iritsi eta gero aurrera egin ezin dutenak. Iraupenaren bidegurutzean gaude hemen. Konstantziaren erronka. 3. mailaz hau dio Teresak. Ibai edo erreka batetik. Honela oso ondo ureztatzen da, eta ez dago hain sarri ureztatu beharrik, eta baratzezainak lan gutxiago egin behar du. Hemen nahiko nabarmen geratzen da, arimak zer egin behar duen,
baino gehiago jaunak zer egiten duen otoizlariarekin. Beraz, asmo honez jokatzeko gonbidapena luzatzen digu Teresak, eta nor geure burua jaunaren eskuetan usteko esaten digu. Lasai egoteko abagunia izango dugu, eta arduretatik aske egotekoa maila honetan. Eta arimaren barruko pos eta atseginak nabariak izango dira hemen. Laugarren mailaz diguna hau da. Edo euria sarri-sarri eginez, jaunak ureztatzen du guk inolako lanik egin gabe. Eta esan da dagoen guztia baino hobea da alde handiaz. Oneraino iristean oraindik baratzezainak zerbait landu beharra izan arren, ondasun guztiak batera biltzen dituenaren adorea dastatzera iritsiko da otoizlaria. Baina zerutik datorren ur horren abantailaz aritzean ere, ez da desagertuko errealismo puntua. Dio Teresak, kontuz ibili behar da beti, ur bat falta denean bestea lortzeko. Izan ere, bizitza honetan osotasuna lortzea ezinezkoa da. Hala ere, neke, lan eta ahalegin guztiak ordeinduak izango direla dio Teresak. Ahultasunean Teresa beti bultzada ematen digu. Eta jarraitzen du esaten. Nire asmoa, arimak, pertsonak, hain ondasun gorenaz saletzea da. Badaki, hemen sortzen den indar eta sendotasuna jaunaren borondatetik eta ontasunetik datorkigula. Eta besteen probetxugarri beti. Guzti honekin Teresak zerbait sendoa lortzeko denbora eta prozesua behar direla dio. Lortu nahi den hori zerbait iraunkorra izango bada behintzat. Sortzen dira tarteka, emozioz betetako saioak dituzten espiritualitateak. Eta ez dago gaizki, une atseginak dira. Eta ondo etortzen dira, sentimenduek ere lagundu egiten bai dute. Baina denborarekin, txinparta hauek itzaltzen joan litezke. Gure santu hauetan ikusten da, eta irakasten digutena berriz, espiritual ere trinkoa da. Denboraren bermea dute. Eleizak onartua eta goraipatua den zerbait dugu hau. Bizitzako beste arloetan bezala ikusten dugu, podiumera igota ikusten ditugun txapeldunak ez dute domina hori egun batetik bestera lortzen. Hor aurretik ordu asko eta saio asko daude. Baratzaren adibidea ere hor daukagu. Gaur zerbait landatzen edo erein badugu, ez goaz bihar ustabiltzera. Denboraren eragina behar du. Eta gaurko gizartean zer gertatzen zaigu? Desoreka. Batetik, gauzek beren denbora behar dutela badakigu. Baina bestetik, teknikaren eraginez, gauzak berehala lortzen ohitu gara. Hau da, orain eta jada. Lehen etzen arazo hori. Hau zerbait berria dugu gaurko gure gizartean. Gaur egun ez daukagu geltokira joan beharrik, bidaiarako tiketa erostera. Etxetik egin dezakegu. Edo ordeinketa bat egitera bankora joan beharrik. Edo erosketa bat egiteko dendara joan beharrik. Etxeraino ekarriko digute merkantzia. Asmakizun berri hauek abantaila handiak ekarri dizkigute. Baina ondo kudeatzen ikasi beharra dago. Zeren espiritualitate munduan bakarrik ez, beste bizi esparruetan ere,
desorekak ekarriko dizkigu. Eta errealitate berri hauek ondo kudeatzen asmatu beharra dago. Pertsonak pertsona izaten eta ez robotak jarraitzen dugun heinean. Beste arazo bat daukagu gaurko gizartean, delako fake news delako hori, gezur berriak. Zaten da, gaur egun prentzan irakurri dezakegunaz, ez omen da dena sinisterik. Fiakaitzak izatera bultzatzen gaituzte. Artikulu hori idatzi duenak berak, guk sinistaraztea nahi duen hori egi bezala azaltzen digute. Nahiko kezkagarria dau. Gezurrak beti egon dira historian zehar. Pertsonak maneiatzen ditugun jokabide eta hitzetan, era guztietako hartu emanetan gertatzen dago. Baina hau ez da gertatzen ebangelioarekin. Teresarentzat ere hau oso erabakigarria da. Ni naiz esan zuenaren jarraitzaile zintzo bezala. Teresak ere bizitza eta erakutsiak egian definitu dizkigu. Ziur dago, Jainkoagandik jaso duela gezurra iguintzeko berezko joera. Esaten digu, ez nuke gezurrik erabili nahi. Ez eta inori bere esperientziak azaltzerakoan ere. Digu, nik egia esaten nion, ez bainuen gezurrik esaten, ez da olakorik nahi ere, munduko ezergatik ere. Ez bainukeen esango gauza bat bestearen ordez. Jainkoaren gauzetan, bidean, egiarekin ibili behar dugu. Jesusen Teresak Jainko errukiorraren eta bere seme gizon eginaren urratzetan, zintzo eta leial ibili zenak, maitasuna eta adiskidetasuna bizitzan eta espiritualitatearen bideetan ondo finkatuz, deia zuzentzen digu guri ere, izan dezagula adorea takemena, Jesus eta bere evangelioa ardatz eta ipar izanik, ezur mamituz, kristau espiritualitatea duintasunez janzten jarraitzeko. Inoren eta inungo konplejurik gabe. Eta gaurko hau bukatzeko, Teresa bidelagun izan degunez, bere poema otoitz ezagunarekin bukatuko dugu. Nada te turbe. Ez asaldatu, ez ikaratu, dena igarotzen, jainkoa ez da aldatzen, pasientziak dena du lortzen, jainkoa duenak ez du ezer falta, bera aski baita. Bihar jarraituko dugu, hirugarren hitzaldiakin. Oso ondo. Olatzek, aipatu duen eran, egia da, gure munduan espiritualtasun berriak eta nobeladeak eta badirela, eta bueno, ez dugu ezer mesprezatuko, baina guk aitortu behar dugu, gure fede tradizioan, kristau tradizioan, daukagula, altxor, sendo, aberats,
haundi bat otoitzari buruz, espiritualtasunari buruz. Ez gerala, kanpoan ibili behar derrigorrez. Guk daukagula, benetan, aberastasun hori. Edarki ba, amaiera emango diogu, hau kantu hau, eskerrak emanez, kantu hau abestuz, Eskerrak eman jaunonari, haindu haundia bere betiko errukia. Jainkoa dugu gure jauna, haren argia zabali dator gure gana. Nire jainkoa zara norri, eskerrak zuri, ospe zuri. Eskerrak eman jaunonari, haindu haundia bere betiko errukia. Eta jaunak bedenka gaitzala eta gorde gaitzala beti. Zoazte jaunaren pakean.